Kaixo, bideo honen bitartez, Palestina eta Israelen arteko gatazkaren jatorria azalduko dizuet. Guazen ba. Lehenik eta behin, definitu behar duguna sionismoa da. Zer da sionismoa? Sionismoa nazionalismo judua da. Eta, nazionalismo guztiak bezala sortuko da 19. mendean, baina kasu honetan 19. mendearen bukaeran, kolonialismoaren testu inguruan. Gogoratu, garai honetan, Europarrek beraien artean banatu zutela Afrika eta Asia. Eta Theodor Herzl izango da sionismoaren sortzailea. Azkenean, juduei zer gertatzen zitzaien, beraiek esaten zuten zirela herri bat lurrik ez zuena. Eta bilatzen zutena zera zen, justo kontrakoa. Lur bat herririk gabe. Orduan, egon ziren eztabaidak sionisten artean, eta esaten zuten, nun ezarri behar gara gure estatu judua sortzeko. Eta alde batetik egon zen proposamen bat, Ugandan ezartzeko, eta baita beste proposamen bat Argentinan ezartzeko. Baina azkenean, Palestinan ezartzea gailendu zen. Orduan, honek zer ekarri zuen? Honek ekarri zituen aliyak. Aliyak zer izango dira? Hauek izango dira Palestinarantz judutarrek egingo dituzten migrazio masiboak. Hemen ikuste dezakezuen, 19. mendearen bukaeran, populazio judua ezen 5% heltzen Palestinan. Eta hori alila hoiei esker aldatzen joan zen. Ikus dezakezuen nola, 1950 hamarkadatik aurrera, alila horiek gainera asko intentsifikatu ziren. Zergatik? Batez ere, naziek aurrera eman zituzten politikengatik, eta hori erabat intentsifikatu zen holokaustoarekin. Orduan, jarraian, bilakaera historikoarekin joango gara, goazen ikustera Palestinako lurrak noren eskuetan egon izan diren 19. mendetik, bai? Orduan, 19. mendean zehar, eta baita 20. mendearen hasieran, Otomandar imperioaren esku zegoen Palestina, bai? Baina, lehenengo mundu gerrak estanda egiten duenean, 1914 urtean, zer gertatuko da? Bai Frantzia eta bai Erresuma Batua hasiko direla plan bat egiten, gerra irabaztekotan, ekialde hurbileko lurrak beraien artean banatzeko. Eta akordio hauek izango dira 6 pikoteko akordioak. Eta hemen ikus dezakezuen bezala mapa honetan, Palestina ingelesen eskuetan geldituko zen. Hori gutxi balitz gainera, hemen ikus dezakezue, hau da Arthur James Balfour. Eta honek zer egingo du? Honek egingo du adierazpen bat, eta adierazpen horren bitartez, aitortuko die judutarrei eskubidea Palestinan beraien estatu propioa eraikitzeko. Guzti honek eragingo du tentsioak gora egitea pilo bat, 29. urtean ja tentsio handiak egon ziren, gatazka handiak egon ziren judu eta arabiarren artean, eta 36. urtean, hor egongo zen arabiarren matxinara handia, eta 40. urtera arte kontuan hartzen baditugu egon ziren matxinada eta gatazka guztiak, kontabilizatzen dira gutxi gora bera 3.000 arabiar eta 520 juduk bizitza galdu zutela. Orduan, horren aurrean Britainiarrek nola jokatu zuten? Ardura gabe handiak izan ziren. Ikuste dezakezue, Haganako tropak nola entrenatu zituzten Britainia. Egora ikusita, Nazio Batuen erakundeak zer egin zuen. Banaketa edo zatiketa plan bat martxan jarri zuen. Eta 1957. urtean onartu zen gainera. Plan hori ikusiko duzu erabat onartezina zela Palestinarrentzat. Zergatik? Palestinarrak gehiengoa izan da, lurren 142 bakarrik jasoko zutelako. Eta 142 horretan, 820.000 Palestinar inguruk, 10.000 judutarrekin, elkarbanatu beharko zituztelako lurrak, ez? Eta bestalde, juduak gutxiengoa izan da, lurren 155 edo 156 inguru jasoko lukete. Eta gainera bertan, populazio arabiarra iaia judua bezain bestekoa zen. 489.000 judu zeudelako eta 440.000 arabiar inguru. Bestalde, Jerusalem ezarriko litzateke nazioarteko hiri bezala. Baina, esan dizudan bezala, onartezina zenez, Palestinarrek ez zuten onartu. Eta argi zegoen gatazkak edozein momentutan estanda egin zezakeela.
Eta hori gertatuko zen, Erresuma Batuak iragarri zuenean bere mandatua amaitutzat emango zuela 1948ko maiatzaren 15. Bai. Eta horrela hasiko zen independentzia gerra edo palestinarrentzat izango zena Nakba. Nakba arabiarrez esan nahi du desastrea. Desastrea zergatik, sionistak militarki hobeto prestatuta zeudelako, gainera ere hobeto antolatuta eta jaso zutelako Sobietar Batasunaren laguntza. Egia da arabiarrek ere beste herrialde arabiarren laguntza jaso zutela, baina laguntza erabat deskoordinatua izan zen, desastre bat izan zen, eta garaipen nahiko azkarra lortu zuten sionistek. Gainera, lur asko okupatu zituzten, palestinarrak beraien etxetatik kanporatuak izan ziren, kalkulatzen da 750.000 palestinar inguru izan zirela kanporatuak, eta gainera, hau oso ondo prestatuta zeukaten juduek, plan bat zeukaten horretarako, beraientzat edo zer gauza zilegi zen beraien estatu judua sortzeko. Eta plan hau Dalet deitu zen. Dalet planaren bitartez, kanporatuak izan ziren 750.000 palestinar esan dizuetan bezala. Palestinar hauek ez ekitena zera zen. Ez zirela beraien etxetara inoiz bueltatuko. Egoerak gainera nabarmen egin zuen okerrera 6 eguneko gerraren ostean. Israelek garaipen oso azkarra eta oso erabakigarria lortu zuen, Sinaiko penintxula okupatu zuen ere, eta ordutik aurrera gainera, Egiptok harremanak normalizatu izan ditu Israelekin, bai. Ordutik aurrera eta hurrengo mapan ikus dezakezuen bezala, azkenean palestinarrak Gaza eta Zisjordanian bakarrik daude, edo mugatu zaie bertan egotera, eta gainera Gazan egoera oso txarra da, bertan izugarrizko blokeoa dago, Israelek kontrolatzen du sartzen eta ateratzen den guztia, egoera penagarria da, kartzela moduko bat, zeinetan kilometro gutxian 2,5 milioi pertsona bizi dira. Eta egoera horretan, larun batean Hamasek Israelen aurkako eraso bat prestatu zuen, eta eraso horren aurkako erantzuna oso bortitza izan da Israelen aldetik. Zer egiten du Nazio Batuen erakundeak, Europar Batasunak, Amerikako Estatu Batuak horren aurrean? Salatu zuten Hamasen eraso. Baina salatu dute Israelen erantzuna? Ez, inolaz ere ez. Horren aurrean begiak itxi besterik ez dute egiten, eta gainera palestinarrek ikusten dute nola bakarri dauden mendebaldeak ez duela ezer egiten, eta gainera laguntza ekonomiko urriak kendu nahi dizkiete.